Baina, edabideen arloan hori, eta gero teknologia berriak eta eman da irautza bat guretzat, entzule hontzat eta korrentzat ere bai. Zekar, imaginatu lehen, distantziara komunikatzeko zegoen aukera telefonoa zen, ez da, eta gor bat, imposiblea. Eta orduan, mugikorrak atera zirenean, mezu bidez eta gero telefonoa adimendunekin eta txatarekin eta bideokonferentziak eta egiteko aukerarekin, irautza bat, ez? Gorren artean komunikatzeko aukeretan eta kriston irautza. Teknologia berriak. Eta honekin bukatzen dut. Ez dakit galderarik ere badukazuen. Ez lotxatu. Ez dira libratuko zeren elkarrizketa tartea dago orduan. Orain edukiko dute denbora galderak egiteko, denan barkamena eskatu nuen gizun biren, ez dudalako esan euskara teknikaria zinela Gipuzkoako udaletxe batzuetan, ez dut apropos egin. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, orain eskatuko diogu nahi baute hemen esertzeko, eta gure galderak erantzuteko ordua da. Nork izan nahi du lehena? Denbora emango diogu prestatzeko eta zure bitartean galdera pentsatzeko. Lehenengoa nik orduan. Nolakoa da bizitzea entzule zinguratuta, beste modu baten esan da, prestatuta dago kalea bizitza ez entzulentzako? Azkenean gorra gara, beti ere adaptatu behar dugunak izarte honetara, entzulei adaptatu behar dugunak. Geuk egiten dugu adaptazioa ez entzulek. Eta saiatzen da entzulea zure gana egokitzen, ikusi duzu horrelako esperientzia positiborik edo? Batzutan, baldin badauka bidade hori komunikatzeko edo kontzientzia hori komunikatzeko lortzen da, bestelan inkomunikazio bat sortzen da, inkomunikazio egoera. Atzean, zuen txanda? Ez? Eta hoia, edo norentzako, zeintzuk dira zuen bizipenak zeinu hizkuntzako hiztun bezala? Zeintzuk dira zuen bizipenak zeinu hizkuntzako hiztun bezala? Galdera Ainitzerentzat, Xilarentzat, Kristianarentzat, hemen daudenentzat. Azkenean niretzako da eguneroko hizkuntza, nik etxean ere egiten dut, nire familia entzulea da, baina zeinu hizkuntzan hitz egiten dut, nire bikotekidea ere gorra da eta zeinu hizkuntzan erabiltzen dut. Azkenean da, nire niretzako ama hizkuntza da. Eta zuentzako? Eta niretzako. Polita. Polita eta gogorra ikustea errealitatea, askotan polita hizkuntza moduan izako beste hizkuntza asko bezala, oso politak direna, baina honek ematen dizuna aberastasuna, eta perspektiba irekiera bat ematen dizu. Eta zein hizkuntza erabiltzean, ikusten duzuen nolan naturala ez den guretzako, baina etengabeko ikasketa badala, hizkuntza honekin bezala, baina honekin gehiago, gorputzaren parte guztiak sartzen direlako gramatika horretan, eta polita, da erabiltzaile moduan niretzako oso polita. Inkomunikazioaren harira
Zuta biok kalean topo egiten badugu, nik ez dauka zuri hizkuntza ez dakit, zer egin dezakegu elkar ulertzeko zein da lagungarriena, idaztea, halako batean elkar ulertzeko beharra sortzen bazaigu, eta ez dakit, zein hizkuntzaz, zer egin dezakegu. Bueno, askotan elkar topo eginez, esango nizuke ez duala entzuten. Askotan entzuleak hori esaten diegunean, beldurtu egiten dira eta blokeatu. Orduan, lehenengo gauza, lasai egotea, eta lasaitasunez hartzea. Eta ni ahaleginduko naiz, zu ahalegindu ondo ahoskatzen, eta ni ahaleginduko naiz zure Espainiak irakurtzen. Ulertzen ez bagara modu horretan, beste rekurso batzuk egin ditugu, telefonoan idatzi edo paper batean idatzi, eta baina beti ere aurpegia bata bestearen aurrean jarrita, ez? Aurpegia bestaldera mugitu edo bizkarra eman edo dena delakoa. Eta lasaitasuna. Azkenean urduritasunak horrek egin komunikazioa sortzen du. Orduan lasaitasuna. Eskerrik asko. Pixkat gai aldatuz, hizkuntza gutxituen zikloa dau, eta zeinu hizkuntzak, hizkuntza gutxituen kategorian sartu ditugu, hizkuntza teknikari bezala nola ikusten duzu bizi berritze prozesu hau, ze antzekotasun dauka euskerak zeinu hizkuntzarekin, ze desberdintasun. Hombre, antzekotasunen artean lehen aipatu da bat, ez da, azken baten gutxiespen hori jaso ostean jaso ondoren ez dakiz mat urtetan eta auto gutxiespen hori jaso ondoren badago hor mugarri bat eta euskerarekin ere, gertatu da, ez da, aldaketa hori, bentsaleku askotan bai, iparraldean hitz egin beharko nuke, ez da, nolabaiteko ahalduntze hori edo gertatu dela antzekotasunen artean. Eta nik aipatuko nuke, hizkuntza gutxitua, zeinu hizkuntzak hain komunitate txikia izan da eta hain sakabanatu izan da, apurrak kondenatua dagoela hizkuntza gutxitu izatera, nolabait, ez beti izango dira oso. Gutxiengo baten hizkuntza izatera bintzat bai, gutxitua ez dauka zertan, baina, egia esan, nahiko zaila dauka, ez da. Eta hala ere, gorrak beti egongo direnez, ez da, 1000 metik bat gor jaiotzen da, eta beste batzuk denborarekin gorreria garatuko dute eta ez dauka beste hizkuntzek, ahosko hizkuntzek daukagun arazoa, hau da desagertzeko arazoa, ze beti izango da beharrezkoa, ez da? Izango da hizkuntza gutxitu bat, baina gorrak beti egongo direnez eta harremanekiko dutenez haien artean, beti existituko dira, orduan ez dauka desagertzeko arazorik, ez da gure kasua. Gure ahoskoka entzuleon kasua da ahosko hizkuntzetan, hizkuntza handi bat etortzen da, eta bestea jaten du, hartzen ditu bere funtzio danak eta desagertzen da. Eta gorren kasuan, zein hizkuntzen kasuan, hori ez da gertatuko ez. Horretan desberdinak dira. Aipatu duzu zein den egoera erkidegoan, horren egoera zein den, Europako bertze sorrekin konparatuta, edo munduko edo bertze sorrekin konparatuta, egoera honean daude, baliabide aldetik, edo ez zeintzuk diren pixkete referenteak, igual mundukoak solastu zera pixkete estatu batei buruz, baina igual Europan edo zeintzuk lirateke erreferenteak eta eskala horretan pixket non kokatzen gara bukaeran, hasiera edo... Oso behan, azkenean, bustanetik. Azkenean, Europako iparraldeko herrialdetan, Noruegan eta horre dakate egoerarik onena. Egia esan gauza batzekin harritu naiz. Askotan, hemen interpretea daukagu, medikoan, gana juteko, bankura juteko lako,
gestio batzuk. Baina haiek eukidaike interpretea urte betetze jai baterako. Orduan, bueno, azkenean han askoz ere aurreratuago dago, ez horre ikusten da aldea. Baita ere, hezkuntza aldetik askoz ere kalitate eta rekurso gehiago, baliabide gehiago daukate interprete aldetik eta sensibilizazio aldetik. Hemen oraindik apurtxo bat ahul daukagu hezkuntza sistema. Esan duzu baliabide gutxiago dagoela hemen hizkuntza ikasteko. Hemen eskaintzen diren ikastaroak normalean betetzen dira. Zergatik dago horren besteko eskaria edo eskaintza da baju dagoena. Eta pixkat horrekin lotuta, zein da ikasle horien profila? Nolako jendea hurbiltzen da ikastaro horietara? Normalean, orokorrean eta gehienak izaten dira unibertsitateko ikasleak edo irakasleak, logopedak ondoren beraien lanpostuetan zein hizkuntza erabili ahal izango dutenak, umegorrekin lan egingo dutenak. Baina, egia zen kurtsuak irekita daude edozeinentzako, interesa duen edozeinentzako, baina errepikatzen den perfila hori izango litzake. Alderarik, bai. Nik eskertzen dizuet, gaia interesgarria egiten zait eta hainitzerentzat. Batzutan beste hizkuntza bat ikasten dugunean, kultura ezberdintasunak direla eta konturatzen gara hitz hori ez dagoela gure hizkuntzan. Halakorik aldago zein hizkuntzan, itzultzerik ez daukana. Eta nolabaiteko ekarpena, hori edo zeinu hizkuntza adierazi edo euskaraz gaztelaniaz ez dago. Bai, askotan gertatzen.